galdarak dekoguz peletzekoak, dekoguz gasoilekoak, dekoguz aerotermia eta gero gasa denak, ezta? Dekogu galdara normalak, antzinekoak, dira estankak, gero atmosferikoak, gero bebai dekogu kondentsazioekoak eta bebai dekogu aerotermia, eh? Aerotermiako galdarak esan dut. Hori dira aerotermia, dira bomba de calor, eh? Esaten direnak. Eta ba kondentsazioekoak eta aerotermiak dira gehien aurrezten dutenak. Ba, komunitateetan dekogu galdara edo bi galdara komunitate osorako. Eta orduan hor banatzen dugu kalefazioa eta banatzen dugu urberoa. Ezin badugu neurtu etxe bakoitzean zenbat gastatzen dugun, ba dekogu arazo bat aurreztu alizateko, ezta? Eta orduan orain legea esaten dago neurtu behar dugula. Etxe bakoitzean zenbat gastatzen dugun. Eta orduan alizango dugu lortu, ba hori, neurtu eta nola egin aldugu aurrezteko. Hori, balbula termostatikoa jarri radiadore bakoitzean, etxe bat itxita badekogu ba amatatu kalefazioa, ni behar badut 20 gradu ba 20 gradutara jartzea, ni behar ditut 23, ba 23, baina hori neurtu ez jartzea horrela tope-topera, eta gero komunitate batzutan ba zabaltzen da bez leioak ze bere itxela egoten delako, ezta? Ba, gu badekogu galdara, mantxineko galdara bat, galdara estanko bat, atmosferiko bat, ba, aurreztu aldugu 100-30, 20-30 termostato modulante bat jartzen badugu, galdar, kondensazioko galdarekin. Egiten badugu aldaketa bat, pentsatu behar dugu 100-30 aurreztu aldugula. Orduan, ba, pentsatu behar dugu, aber, zelako galdara bat dekogun, eta aldaketa hori egiten badugu, ba hori lortuko dugula aurrezpen hori. Eta gero lekua badugu, etxe baten balkoia handi bat badugu, ba pentsatu behar dugu bebai aerotermian. Aerotermiarekin aurreztu aldugu 70% bat. Orduan aerotermia izango da gure aukerarik hoberena. Baina gero, lekua behar dugu. Aerotermia behar dago lekua, eta dekogu diru laguntzak bai aerotermiarekin. Orduan, pentsatu behar dugu hori, nola aurreztu aldugu? Ba, jeitsi temperatura, alde batetik, jeitsi kisatzue temperatura kontrolatu, termostato, bate egokia jarri, modulantea, galdara zar bat badekogu, dekogu aukera, kondentsazioko galdara bat instalatu, eta 150 aurreztu, aerotermia bat jarri, hori dira gure aukerak. Bueno, plaka fotovoltaikoak bebai, hortxe dekogu, eta hori bebai, ba, igual, etxe pisuko etxe baten ez, baina baserri baten, edo etxetxo baten, ba, instalatu aldira panel solarrak, eta horiek bebai aurreztu aldabez kalefazioan, aurreztu aldabez korrontean, panel solarrekin, hor dekogu aukera derra. Panel solarrak hori kombinatuta, aerotermia eta panel solarrak kombinatzen baditugu, ba hori da tandem perfektua.